Kaixo, gaur 5 iraultza industrialak azalduko ditut denboraren lerro baten bidez PowerPointen ikusten duzuen bezala. Iraultza industrialek gure bizimodu eta teknologia erabat aldatu dituzte historian zehar. Ikusten denez, 5 iraultza kokatzen ditugu, 18. mendetik gaur egunera eta etorkizunera arte. Lehenengo iraultza da, lurrun makinekin hasten da, eta mekanizazioa eta ikatza erabiliz, batez beste, fabrikan eta trenetan. Bigarren iraultza, bigarrenean, elektrizitatea eta petrolioa nagusitu ziren, katelan asmatu zen eta autoak, telefonoak eta bonbilak sortu ziren. Hirugarren iraultzan, informatika eta elektronika sartu ziren gure bizimoduan, ordenagailuak eta komunikazio digitalak garatu ziren. Laugarren iraultzan, gaur egun laugarren iraultzan gaude, eta adimen artifiziala, robotika, internet, datu masiboak erabiltzen ditugu ere bai. 5. iraultza, gizakiak eta makinak elkarlanean arituko dira, jasangarritasuna eta bioteknologia izango dira galtzarriak. Eta ondorioak ikusten ditugu iraultza industrialek, etengabe aldatu direla, eta, aldatu ditugu gure gizartea, eta etorkizuna aurrera berriz beteta datorrela. Eta, hau da nire azalpena. Eskerrik asko.